Ikusten eta entzuten duguna naturak sortua da? Benetakoa da? Edo errealitate eraldatua? Zenbat dagokio errealitateari eta zenbat fikzioari? Adimen artifizialak artea sortu dezake? Beñat Erezuma ingeniariak algoritmoan oinarritutako lenguaia erabilita sortu du Artiadi olerki bilduma. Beñat, eskuartien daukagune artefaktu benetan, Bai, benetako artefaktu da, bai. Bueno, Artiadi, Beñat Erezuma eta GPT-3. Hau lau eskutara idatzita dago? Eskubi eta ordenagailu bategaz egindako liburua da, bai. 40 olerki adimen artifiziala erabilita. Bai. Adimen artifizialak sortuta? Berak egin deuz, nik proposatu indodatzez gai batzuk edo eta berak erantzun egin deu. Eta, bueno, egunean joaten nintzen gai batzuk proposatzen eta erantzunak izan dira olerkiok. Beñat, idazleekin berba egiteko aukera izaten dugu. Program honetan, zulan bidez? Ni irakaslea naz. Irakaslea, teknologia irakaslea eta gaur egun hezkuntza berrikuntzako aholkularia naz. Ingenieritza kontuak be bai? Bai, ikasketa ze ingenieria naiz. Ikasketa ze ingenieria. Teknologia berriak erabiltzen dituzu, besteak beste? Bueno, euskara sustatzeko be bai, YouTubeko kanalak eta? Bai, bueno, bere garaian 2016 urtean sortu neban, Zoriz edo Euskara Satorra izeneko YouTubeko kanal bat. Eta, un bideo baino gehiago igo daz bertara, eta martzoan edo itxine ban ja. Paso menbar notzen beste proiektu batzuri eta itxine ban hori. Eta bestak beste, euskeraz ere, trena ezin galdu, bestak beste adimen artifizialak eta nolako teknologia berriek eskaintzen dizkiguten, aukeren, hitz egingo dugu gero horri buruz, aukeren aurrean ustez? Bai, nik uste Euskal Komunitatearentzako adimen artifizialak arlo askotan heldu leku ona izan dela. Orduan, saiakeratxo bat bada horretarako, eztabaida pizteko eta dadan artean ikusteko ze aukera emoten dozku zen Euskaldunoi adimen artifizialak. Nor gonbidatu dugu programara? Mikel Arroita. Mikel Arroita nire lagun handia da, gazteatik ezagutzen dut. Ezagutu neban saskibalera jolasten, gero surfean, gero hainbeste bidaia egin duguz, eta liburuen inguruan beragaz egiten dute, berba gehien. Giza adimenaren emaitza naiz. Kode eta aldakuntzetatik jaioa, metalotza eta elektrizitatea. Enago bizirik, baina amets egiten dut. Beñat, galdera, posible da adimen artifizialak poesia liburu beti idaztie? Nik uste neban ondala urte bete, zetz, baina ikusi dut baietz. Egin deu, eta uste dut ez dela izango lehengoa. Zer da adimen artifiziala, hortik hasita? Kasu honetan, GPT-3 da adimen artifizial honen izena, eta honek egin dabena da, 175.000 milioi parametro desberdinetatik, entrenatu egin da, hainbeste tekstu irakurri eta asimilatu deuz, eta horrek eredu bat sortu deu. Orduan, eredu horregaz jolasten joanaz eta proposatu dotzadez olerkiak idazteko gai desberdinen inguruan. Zure lana zein da eta berak zelan egin du makinak? Bai, nire lana oso simple izan da. Izan da parametro batzuk sartzea eta eskatzea, mesedez, GPT-3 kasu honetan idatziztazu olerki bat, tematika honegaz eta era honetan, da leku honetan, eta berak 2 segunduan erantzuten eban olerki bat. Olerki, 40 poesia osatutako liburue, titulu eta guzti, luzera ezberdinekin, hau guztia berak egiten du, zuk proposatzen diozu, makinari, zelan sortzen da hau? Bai, zu basoaz OpenAI enpresaren webgunera, izena emoten dozu, eta aukera daukazu 2021ko azaroaren erdialdetik probatzeko eta erabiltzeko hau. Zuke esaldin bitartez eskatzen dutzazu zer nahi dozun. Hori bai, GPT-3 entrenatuta dago batez be ingelesez, eta nik egin nebana zan ingelesez egoana, ni nahiko alperra nazela zateo beti, eta erabili nebana zan itzultzaile neuronala, gero ingelesetik euskaratzeko. Eta hori bai, nire lan bakarra horren ostean izan da izenburuak aukeratzea.
Izenburuak aukeratzea. Bai. Zeuk, helburua badalako horren atzien bebai, euskara uztartzea teknologia honetara. Zure lanaren helburuetako bat. Bai. Hasieran oso xumea zen, hasieran zen esperimentatzea eta ondo pasatzea. Eta, liburuak argitaratzaren inguruko elkarrizketa bat ikusita gero, esan, zergatik ez dut egite nolako frikada bat eta argitaratzen 40 olerkiko liburu bat. Eta, hori eginda gero, esan, hau zabaltzen badot, agian eztabaida hau euskal komunitatean emon alda. Etorkizuna da, esaten dugunean, edo oraina da? Oraina da. Hau da, gu sarritan internetera goazenean Googlera, buruko minedeko dalako edo esaten, zer egin aldo buruko minegaz, horre artikulu batzuk egongo dira, eta baliteke artikulu horiek gizaki batek idatziak ez izatea, baizik eta adimen artifizial batek. Claro. Norentzata, nahi esan, poesia irakurle sutsua izan dani, aurreitziarekin hartzen dudalako zure liburua. Liburu hau niretzako izen da batez be, eta nik gozatu dut esperientziagaz. Hortik aurrera, mundu guztierentzako, kritikatzeko, eztabaidatzeko, horretarako da, euskal komunitatearentzako da bai. Baina hala ere, ez jakinda, adimen artifizialak sortuta daudela, agian gozatzen zu, olerki hauek irakurrita bai. Beitu, gogoratzen dut, argitaratuta hurrengo asteburuan, haien gizela etorri nintzen gurasoak egoten, eta eskatzean nagoela dinozte aitak. Baina, liburu hau zeuk idatzi dozu, ez da? Danik ez baita, adimen artifizialak ez ba, venga, bion arteko, mesedez zaiztazu egize, ez baita. Orduan, jakinezkero adimen artifizialak idatzi dauela, agian aurre juzgoa dekoguz, sesgoa dekoguz, baina jakin barik, igual, emozionatzeko gaibe bada teksturen bat. Makina bera emozionatzeko gai da bai, esaten du. Bai, nik hori ez dut sinesten, hori guzurrek bezateko gai da makina, bai. Adimen artifizial hau, esaten gabiltzena poesia liburu baten, agian parametroak ez dakigu egiten guk, baina hitz klabeak gakoak sartuta, maitasuna egon dadila, heriotza egon dadila, laguntasuna egon dadila, gorrotuak, kezkak, sozialki ere badago, kezkaren bat edo beste. Badago, bai. Garai hartan, iazko abenduan, Bukowski irakurtzen egon nintzen, eta uste dut nabaria dela Bukowskinen ikutu hori, ze nahiko tematika beroak be badauz. Hori da, sexuala badau, oso sexualak diez bebe batzuk. Oso sexualak. Eta gero tematika gizarte arazoa be badauz, hor badau etxe barik dagoen pertsona bat, adimen artifizialagaz be jolasten dut, eta tematika desberdina dauz. Bainat baikorra da makina, esaten gabiltz, maitasun kontuetan eta gau bateko pasioak badira be horrelako maitasunarekin bizitza osorako gogoratuko du oroitzapen hori, etorkizunari begira be, etorkizun argia daukagula esaten digu, gizakioi makinak berak, bera da baikorra, zeuk esan diozu horrela izateko? Nik ez dut esan zebez, nik bidea zabaldu dutzat eta ikusten da makina oso baikorra dela eta espero dugun horrela izatea. Zeu? Teknologia berrietan aditua, honetan lanien, baikor izan behar gara gertatzen ari den guzti honekin, gure datuak, nola erabili algoritmoak, makina batek idazten digu liburuet, baikorrak izan behar gara, aukerak aprobetxatu behar ditugu, ez itxi, honen guztiaren aurrian ezinezkoa dalako? Itxi ez, uste dut tentuz jokatu behar dugula, herri modure tentuz jokatu behar dugu, datuen inguruen, norenak dira datuak, nola erabiltzen dira datuak, nora eramaten dira datuak, hor badago, elikaduraren inguruan, eztabaida sutsua emoten badabe, datuen inguruan uste dut emongo dala. Eta teknologiaren inguruan, ni oso kritiko naz, ni teknologia irakaslean naz, ingenieria, baina uste dut digitalizazio aro eta olatu honen ostean desentxufatuaren edo garaia helduko dela. Zer ba? Ni arduratuten hau, eta uste dut gizartean ikusten dela. Gazteak eta esain gazteok gauzela muikorrekaz eta engantxata. Arreta galtzen dugule oso erraz, eta eskolatan ni arduratutan hau, pantailekin egiten den erabileraz. Orduan, badinotzut, gaur egun aberatzek eta euren seme-alabek eramaten dabez eskola, teknologia oso gutxi dagoen eskolatara, hori helduko da, gurera helduko dela uste dut. Nik aukeratu dut Joseba Sarrionandiaren
hitzen ondo eza liburua. Yorkera joan nintzenean 21 urte nituela eraman nuelako eta han Trikitriza metroan jotzen nuen bitartean, ateral nuen herri mina banu edo hemengoarekin gogoratu nahi izan ezkero, ez da? Oso liburu polita da eta aukeratu ditut bi hitz eta hietariko bat da hamburguesatu, esaten duena goiz edo berandu idazleak hamburguesatu egiten dira. Eduardo Galeanok esana. Hamburguesia klase akomodatua da. Eta gero aukeratu dut beste bat, dela inteligentzia hitza, oso garrantzitsua, eta esaten du, poliziaren adar sekretuenetako bati inteligentzia deitzen zaio. Adar bat besterik ez da. Inteligentziarena eufemismoa da. Poliziaren beste adar sekretu bati kontrainteligentzia deitzen zaio. Eta bueno, gomendatzen dizuet, nire ustez oso egokia delako etxeko balda batean edo piano gainean eukitzeko, eta ara hurbildu eta baitzen baten inguruan egin daitezken bromak edo ulertu daitekena jakiteko. Bueno, esaten gabil, adimen artifizialak idatzetako poesia liburu bet. Zalantza, gai izango litzateke eleberri beti idazteko, esate baterako? Gaur egunez, GPT-3 ez behintzet. Baina helduko da, adibidez GPT-4 edo bostegaz edo bestelako adimen artifizial batzuk, nik uste dut guk biziko dugu zela bai. Artelanak egiteko gaitasuna dauka adimen artifizialak, musika egiteko gaitasuna dauka, esaten gabiltzan algoritmoak zer gustatzen zaigu, zer ritmo gustatzen zaigu, eta nahasten duta kantu zoragarri bat egiten dizu. Esan didazu, irudiak egiteko gaitasuna ere izango duela. Bai, badeko, gaur egun OpenAI enpresa honek badauka DALL-E izeneko adimen artifizial bat, baina bestelakoak ere eta gainera libreak direnak sortzen ari dira, eta hurrengoa da bideoa. Aste gutxi batzu barru bideoa ere sortu ahal izango da adimen artifizialen eskutik. Honen guztiaren aurrean, ze abantaila ikusiko dizkiegu, ez dugulako jakingo ez dakit, sortutako gauza bat dan, errealitate bat dan, paisaia hori existitzen den, baina gauza batzutarako oso ederra izan daiteke bai, hori erabiltzie, hau guztia nola bideratzea izango litzateke egokiena? Ez dakit, nik ez dekot erantzunik, baina uste dute plano desberdina dauzela, ez da, adibidez dago artearen planoa, eta azkenean, ez dakit, garrantzitsua da jakitea adimen artifizialak egin daben edo ez, hor da, ez da baiatzeko da, eta ninaz filosofa, baina badago gai potola dela uste dut. Baina, bueno, gero osasungintzan eta adimen artifiziala bada radiografia bat oso ondo irakurtzeko aukera badekon, adimen artifizialean sinestuko dut, orduan, tentuz jokatu behar da. Zeuk egindako liburuak goitik bera, bainat? Nik ez dut egin ezer, oso gitxi egin dut. Maketatu eta... Maketatu, sortu, geuri helerazi, oso robotiko edalako, itxuran bebai eta maketazioan ez dakit nahi eta egin hauen, edo horrelako izan Ni dan emaitza. nahiko robotikoan zelako, igual izango da. Bai, produktu bat egoan eta gero argitaratu behar zan. Carlos Aretxabaleta lagunari argitaratu notzone liburuzka bat, 5 relatu erotiko gaz, da esan eban, honegaz zergatik ez, eta nik neuk egin dute beste guztia bai. Zuk zeuk egin adimen artifiziala erabilita esaten gabiltzena liburu batekin, iraultza honetan euskara uztartu be bai, ematen ari den teknologia bat dalako, Amazonen bitartez, hau gero zeuk kaleratzen duzulako zeuk be bai. Bai, ikus niban elkarrezketa hau eta esatezana zelan argitaratu liburu bat, eta ez da izar da argitaletxe bateri bidali beharren, esan eman neuk argitaratuko dut, eta erarik errezena ikusten eman azan, bere argi eta ilunekaz Amazonetik egitea, eta, hortxe dau. Esaten gabiltz, tituluek zeuk jarrita, hori ja kezka pertsonal bat izan delako esan du, tituluek behataratzen baditu makinak, eta esan dakoa, gai ezberdinak eta gogoeta ezberdinak egiteko aukera eskaintzen duena. Ahozabalik geratzen garalako, dinot, honen aurrin, honek dakarren guztia, sekulako ez da bai izan dugu gupu bai lantaldien. Da, zer komentu duzu, Danatarik, ze balio izan dezakeen, honei, lehen esan zuten bai, bizkarremonda zer lortu, zer ez, sortze lana ez ote den oso pertsonala da hau.
gizakiak egin beharreko gauza bat, edo sortze lana bera, baina berdefinitu behar badugu. Igual orain arteko parametroak, ez direlako baliogarriak be bai. Noski, eta nik horre ikusten dodaz, idazle batzuk etorkizunan egongo direla, ez igual eleberri oso bat, baina zatitxo bat, sarrera sartu eta jarraitu iztazu urrengo 2-3 horriak idatzi zuzuk, eta gero berriro, editore lana bai egin beharko dabe idazle askok, seguru asko. Eztabaida hori sortu nahi dana, zer jasozu, esan nahi dudalako, erabideen atentzioa bai, klaro, guk esaten dugunean, adimen artifizialak idatzitako liburu bet, euskeraz, jangizeko mutil batek idatzita ingeniero batek, eta hurbiltzen gara, karo, irratitik, telebistatik, prentsatik, karo, badau, hurbilketa hori, eztabaida hori sortu da, esan nahi dute, ziketan, kanpuen, intelektualki, ez da gizia jasozun? Lehenengo da behin, medioetatik arreta bai, eta horrek harritu nau goitxi bera. Baina gero zuk esaten duzu normala da, bai, adimen artifiziala, ez dakiz zer, seguru asko egongo dire beste idazle asko kriston lan egin dabenak, eta arreta hori, ez dakitzi hori bez, eta hori balioan jarri behar dabe, bai, egiten daben lana. Ez dakit, hau era xumean eginda, etxean, sofan jesarrita, eta bestetik ikusten dena da ardura bat, gizartean badagoela ardura bat, adimen artifizialak zer eragin edukiko dauen, bai artean, baina batez be osasun gintzan, gure datuekin zer egingo daben, eta hor, Jaurlaritza eta bestelako gobernuak egon beharko dira horren inguruan be eztabaidatzen. Berandu da, konturatu garenerako gure datuekin, gure bilaketa guztiekin, klaro, zer irakurtzen dut nik poesian, eta segurazki makinak badaki, egingo dizkit kartara be bai poema batzuk irakurri nahi ditudanak. Bai. Berandu da, emon dugun datu horiek guztiak babesteko, era hobien erabiltzeko, zelan ikusten da, badalako kezka erreal bat bai? Nik ez dut, zein alternatiba. Berandu nik uste dut sekulan ez dela. Etorkizuniko gizarteak be bai, etorkizuniko gazteek euren datua be emongo da bez, orduan hobeda gaur hastea gure politikariak eta gure gizarte eragileak honen inguruan hitz egiten, eta badaki badago zela. Eta erabakitzen zer egin gure datuekin. Esan duguna, maitasun horiekin, otsoa, titia, eguzkia, benetakoa, gizaki, tituluek ere, gai anistasun hori badakarte, egia esan irakurtzeko oso berezia da. Bai, jendeak esan dugu naifa dala, bai, oso naif izan alda. Bai, izan alda? Bai. Ni naizela irakurle moduen oso gauza naifen zali ebe bai, Eta segurazki baten batek idatzi eta egongo bazan bestelako aurre ikuspen batekin hartuko genukela, baina, benetakoa da, makina, esaten du. Benetakoa da, hau guztia? Benetakoa da, eta etorri da geratzeko. Orduan, tresnak badaoz, bizkarra emotea, ez dakit, izan da autu pertsonal bat, baina hor dau, eta nik gonbidatzen dut jende guztia, probatzera horrelako tresnak, bai, horrelako gauzak idazteko, edo bai irudiak egiteko, eta etorkizunean etorriko da, bideo eta musika sortkuntzan ere. Probatzeko, eta gero, berak erabakiko du. Mamu eratortzeko moduak, Juanjo Olazagarreren azken eleberria. Oso originala da, Euskal Gatazka deitzen dugunaren inguruan ardaztua, eta oso bide nekezak hartu dituen eleberri ausarta. Eramango nuke Jaliankeren La maldición de la aldea Ding, gaztereaz esan duz eta uste dut ez dagoela itzulpenik euskarara. Eta eramango nuke zen eta asko gustatzen zait nola begiratzen duen errealitateari, idazle txinatar honek, eta nola errealitateari begiratzeko errealitatetik aldentzen dela. Hori oso erakargarria egiten zait. Surflari eta Paradisua, bertan, autoreak oso era atseginean azaltzen du nire ustez, surfaren historia orokorra, esan dezagun, mundu mailakoa, bere garapen pertsonala, bere bidaia. Beñat, balen esan dugu, laguna datorrela Mikel, laguna baino gehiago konplize be bai, ezta, abentura honetan guztian.
Bai, gaztetatik konplexia izan dut, hainbeste abentura bizi izan dugu batera, eta, bueno, jasone banean zeuen deia, zalantzarik eneban euki, bera edagoen berzala berton. Mikel, lagun lankide orain esan duguna, apurtxu bete liburu honetan bai, ulertzen zeue orain ja irakaskuntzara bideratuta zauzelako, non ezagutu zarie eta nondik dator zuen historia? Bai, gu Gernikako institutuan ikasi gendun bizok eta saskibalo ere jolasten gendun, talde berdinen, baina ez gendun nolako harreman hain iztu bat. Laguna ginen, baina, eta gero surf egiten hasi ginen, surflari kaskarra ginen, baina ondo pasaten gendun. Eta horren arira bidei batzu egin gendu zen, bai Portugalera, Maroko egon ginen, pizka bat olatuak hartzen da joaten ginen, eta institutu genuen gure harremana, eta gero hasi ginen liburua gomendatzen bata besteari, edo podcastak, edo programak, eta joan ginen gure harremana sendotzen, eta oso lagunonak egin gara. Lankide izan dako? Lankideak ere izan gara, ingeniereak biok, automozio munduan egon ginen lanean, eta gero biok irakaskuntza mundura pasatu ginen, ez? Orduan daukagu alde batetik teknologiako puntu hori, eta gero giza puntu hori, kasu honetan, liburu honetan oso ondo lotzen direla, ez? Adimen artifizialari buruz, berbetan gabiltz, Mikel. Adimen artifiziala, poesia liburu baten. Zer itziak oso horren inguruen? Begiratu. Beinatek ditu oztan, da ez hausten, Txomaik, olerki liburu bat argitaratu dut. A berra, eneban ulertzen ezer. Baina behinat horrelako da. Beinatek esango otzu, gauza bat egin dagoela egin eta gero. Ze egiten dagoen bitartean, esaten badu energia galtzen dago, ez? Orduan berak esaten dugu egin ostez. Eta orduan emotetuz sekulako olako sustoak, ez da. Olerki liburu bat argitaratu da, nola ba. Eta saldun jozten, adimen artifizialan kontu guzti hau, eta nik aitortu behar dut hasikera baten enotzola zentzurik hartzen. Zan eman, ze balio dauka adimen artifizial batek idatzi duen olerki bat, ez? Olerkiaren balioa dago, poeta horretan edo poetaren sentsibilitatean, ez da? Baina, beinatek azaldu oztan, nola adimen artifizial hau oinarrituta dago edo elikatzen da iturri batzutatik nun dauden milaka eta milaka poema, milaka olerkariren sentsibilitatea dago, eta hortik edaten du algoritmo baten bitartez sortzen ditu poema berriak, eta egia esan hori gero ageri da liburuan, ze irakurtzen duzu olerki bat, eta esaten duzu, hau ezin izen dugu makina batek edo adimen artifizial batek idatzi, kriston sentsibilitatea dauko, eta dira oso olerki laburrak, ulertzeko errazak, irakurterrezak, eta oso karga daukat, eta holako zirrara bat sortzen dutzu, pentsatziek, makina batek hori sortzeko gaitasuna daukala, ez? Osondo, erantzun da, bainat, beti eta une oro erantzun behar duzun galdera izango dalako hau. Bai, kopiatuko dut eta ikasiko dut. Dinot, adimen artifizialak idatzitako poema bat zertarako, hori izango da, danok egiten dugun galdera. Nik neuretzako egin leban. Orduan, hartuko dut hori, neure prozesuan, bizitzako zati batean, esperientzia izan dodan, gauza bat izan da. Lehen galdera egin doztazu, neuretzako izan zen liburu hau. Eta, orain, ez da baidarako. Niretzako ez ezagun handi bat. Beti sumatu izan dut, nire buruareko estrainiotasun moduko zerbait, eta horretaz pentsatzen ari nintzela, gogoratu zait, gaztetan idatzi nuen poema batetan, estrainiotasun horren funtsa nola baita gertzen nuela. Hemen eskuetan daukada liburuzka hau, poema bilduma, liburu txikia da, eta poema oso gutxiz idatzi izan ditut bizitza guztian, eta behin ere ez mai baten gainean eserita poema bat idazteko borondatearekin. Beti nola baita hor ibilian enbilela burura etorri zaizkidan poema dira. Eta hori da, gogokoen dudan liburua bai. Mila definizio daude poesiari buruz, eta niretzako zerbait esatearren, da momentu bateko iluminazio bat. Bapatian, realitatea begiratzeko modu diferente bat, argitzu bat,
iluminazio bat. Renboek esango luke bezala bat. Gauza bitxia da, baino goratzen naiz ia 60 urtekin edola hasi nintzela pentsatzen ze polita izango zen eretzeko zea motor bat hartu eta aurti zehar ibiltzea. Horren ordez egin nuena izan zen bizikleta hartu eta Europa guztian zehar ibili. Lehorte honekin kantinplora bat, urez beteta eta izerditan. Erabiltzen ez dudana esango izut. Kexaren kontrario amorratua naiz. Hitz potolo bat eta zeurazko neko faltzo bat, ze edo bestela esan da, bizitzan oso gutxitan eta momento eta une oso ieskor batzuetan gertatzen den zerbait. Leheno poesiari buruz zandudan zea hori, zorionari buruz esan dezaket, iluminazio bat, halako egoera ezusteko bat eta hori. Baino horretaz kanpo badaudez zorionaren pareko edo kideko dian beste sinonimo antzeko batzuk eta gehiago maite ditudana. Zate bateko bizipoza edo vitalismoa edo olako terminoa. Bueno, Mikel, eta zelan erabili hau guztia, esan dugulako ja irakaskuntzan sartuta biok bebai, ingenieritza ikasketak direla eta lankide izan da orain bakoitzak, bere bidean irakasle, adimen artifiziala esaten gabiltz. Karo, ezin diogu bizkarrik emon honi guztiari. Zelan erabili geuronerako, zelan irabili irakaskuntzan esate baterako? Teknologia alde batetik arriskutsua da, ezta? Behar dugu teknologia, bestela teknologia barik izango gara analfabeto digital batzuk, baina teknologiak ere arrisku batzu daukaz, ez? Eta guk ikusten dugu irakaskuntzan, askotan hitz egiten dugu honi buruz, irakaskuntzan, teknologia askotan erabiltzen dugu era ez on batean, eta lortzen ari gara ikasleek adibidez arreta mantentzea oso zaila izatea, konzentrazio ahalmena mugatua dauka, 10 minutu, 15 minutu, eta gero ja aria galtzen dute. Nik uste dut teknologiak pixka bat urrundu egin gaitzuela adibidez irakurketatik, ez? Irakurtzea oso zaila da, badaukazu mugikorra alboan, dopamina estimulo hori telefona mugikorra ematen, ez? Notifikazioak, gauza hau, bestea, eta oso zaila da irakurtzea. Egin behar duzuna da, mugikorra amatatu, ez da? Baina kasu honetan binatek oso ondo egin dau, teknologia era zentzun batean erabili dau, irakurketa sustatzeko, ez da? Teknologiaren bitartez, olerki liburu bat argitaratu dau, eta oso erraza irakurteko dana, eta orduan gauza bat zaila izaten dena lortu dau irakurketa eta teknologia bateratzea, ez da? Bateragarritasun hori izango da klabetako bat, esaten gabiltz. Osagarritasun hori, topatzie guztiari. Jende ez dago telebistan, TikTok dago, egin beharko dugu zer, TikToken egoteko geupe bai, teknologia berriak, ordenagailuak eta eskuz idatzi egin beharko dugu zer guztia uztartzeko, esaten zabiltzena, hori izango da bai, osagarritasun hori, liburu beti irakurri behar da, baina jakin behar da teknologia berriak buruz bai. Zein da, egoera ideala? Azkenean erdiko bidea izaten da zaiena aurkitzeko, ez da? Ez joan alde batera, ez bestera. Nik uste dute irakurketa adibidez garrantzitsua dela, konzentrazio ahalmen hori mantentzeko edo hobetzeko, eta teknologia ere garrantzitsua da. Badauz adibidean, non teknologia irakurketan eskuti doa. Nik goratzen dut beste anekdota bat, hemen baina dagoela, podcastak hasi zirenean, hasiera baten ingelerez ziren gehienak, ez da, eta entzuten genu zen, eta gero hasi ziren lehengo podcastak erdaraz. Eta urten zen podcast bat, eta bainate gomendatu gozten. Mikel, podcast hau urten da filosofia estoikoari buruz, eta oso ona da. Eta podcast baten bitartez, hau da, teknologiaren bitartez, horrek hurbildu gaitzuen, idazle batzuetara, Seneca edo Marco Aurelio edo Epikteto, direnak oso baliogarriak zure egunerokotasunean lagundu egingo dutzuenak, ez da? Kasu horretan ere, pizka bat, zeharka, baina teknologiak lagundu dau irakurketa, ez da? Horren bide hori, erdibide hori aurkitza izango zen gakoa, ez? Bai, ados nau. Bizitzan nik uste orekan dagoela gakoa, ez da? Tresnak ezagutu behar dugu, mundu guztia, ez dauzetan adimen artifiziala erabili behar, baina, eskolatan, erabiltzaile modura aldundu behar dugu,
eta sortzaile bezala. Adimen artifiziala, badaude jada programa batzuk erabiltzeko. Nik gelan 14 urtekoagaz adimen artifiziala erabili dut programatxo batzuk egiteko, eta gero bai, nik garrantzi handi emoten dutzat irakurketari, eta gaur egunean, hezkuntzan hain arduratuta dagoen jariotasunari eta hizketa eta filosofia eta pentsatzeko eta kritiko izateko ahalmen horreri. Momentu ona da irakurtzea eta pausatzen zida. Gure realitatetik pixkate balitzeko ondo goten dalako nozepenien beste errealitate batzutara joetie. Nere burua usteko edo ere betetzeko dependitzen duz mementuan edo nere bizian. Besteen pentsamoldeak hobeki urartzeko. Ni komikizale bainaiz, Korto Maltese erran nuke. Monte Cristo kondua asko maite dut. Azken aldixen hilketen eta liburuak irakurtzen ditut, orduan detektiberen batero ondo zan igual lagun isetie. Arribos da inspektore bat eta maite dut Arribos asko. Guztetaiat asko, baina Toti Martinez de Lesea izango zen igual momentu honetan kutxunetarekoa. Nire gogokoena Philip Ross da. Mementuan maite dut asko Monasure. Asko dira eta zaila da bat hola gainentzea euskarazkoetan zaila da, eta paketa bat erranen duke, ordean kanpoko bat, urtko bat. Leonardo Padura, biziki gustatzen zait. Urtean zehar beti jakurtzen dut eta berdin zait noiz jakurtzen dut. Batez de udara, denbora libre gehiago dagoelako eta oportan ere, denbora hiletan eta irakurketa oso ondo tortunalako eta gustau eta bai. Egunero irakurtzen dut pixkat, udan edo negu berdin zait, beharrezkoa da. Euskaraz arnasa hartu behar dugun bezala, irakurtzea ere arnasa hartzeko bide bada. Udan, neguan, edo zain mementuan. Euskaldun garan enean, ze irakurketa egin? Euskaldunok, euskaraz, mundu mailako gauza bat buruz ari gara, teknologi berriak, datuak, algoritmoak. Karo, existitu beharko dugu algoritmo horietan sartzeko bai, euskaldun moduen ze irakurketa egin? Gaur egun adibidez, itzultzaile neuronalak eta horiek guztiek egiten da itzulpenak hain azkar eta hainera egokian, naiz eta adibidez teknologia hau GPT-3 ingelesez bakarrik egon, itzultzaile neuronal bateri lotu eskero, lortzen duzu, ian momentuan euskaraz edukitzea guztia, ez? Bainat da adituagoa hortan, ez dakide zuk. Nik uste gakoa dela, datuak dira gakoa. Eta adibidez, GPT-3 Shakespeare ezagutzen dugu, baina GPT-3 ez du ezagutzen Karmele Jaio. Eta hori da gakoa. Guk elikatu beharko dugula gure korpusarekin adimen artifizialak egokituta geure errealitatera. Hor dago, etorkizuna. Miren Egigurenek 46 urte eman zituen Karakasko auzorik pobreenean. Esperientzia horren karietara, Leire Ibargurenek emakume itzelaren biografia ehundu du. Mikel Azurmendik Joseba Sarrionandia irakurtzeko saiakera bat dakarkigu. Habanako Gaukaria trilogia ardatz, bizitzaz, soziologiaz eta politikaz hausnartzeko beta izan du egileak. Album ilustratua umeak irakurketa eta idazketaren eremuan ahalduntzeko asmoarekin sortua. Goiatz Labandibarrek idatzi eta Iñaki Zapirainek ilustratutako letren aldeko manifestua. Hitz egin dezala gaurko protagonistak. Etorkizunean adimen artifiziala erabiliko da idazleei pertsonaia errealistagoak eta sinesgarriagoak sortzen laguntzeko, eta istorioetarako ideia berriak sortzen laguntzeko. Idazlei lagundi ezaieke jendeak nola pentsatzen duen eta nola jokatzen duen erakusten. Adimen artifizialak hori egin dezake pertsonen interes eta joerei buruzko datuak aztertuz. Laster arte.